Ez. Internet eta kontu horiek gazten munduak dira. Dudari gabe. Gu ez gaude horrelakoetarako. Guk telefonoarekin ere nahiko lan izaten dugu. Ez dakit oso onak izango ote diren traste horiek gazteentzat. Nik ilobak ikusten ditut makina moderno horiekin, pantailatik bururik altxara egin gabe nola egoten diren ordua joan eta orduak etorri. Eta ze esango izupa, hori ona alda. Ez altzaizu iruditzen aurrera ez baino atzera goazela. Orain arte, posta begiratzeko eta albisteak ikusteko erabiltzen nuen interneta. Azken boladan Twitterra jarraitzen hasi naiz. Txio batzuk irakurtzeko ohitura hartu dut gauero, afalondoan. Eta egia esan engantzatzen ari naiz. Beraz bate daki, aurki agian, txio bat idaztera ere animatuko naiz. Nire inguruan batez ere 20 erabiltzen dugu. Eta WhatsAppa ere bai. WhatsAppa asko, pila bat. Talde pila bat ditugu eta mezu pila bat jasotzen ditut egunero. Igual goiz batzuetan telefonoa piztean ditut 200 mezu. Eta lagunen arrazekin Instagram ere erabiltzen dugu kuadrian.